Dakizuenez, nahiko hezkidetza programak 15 urte betetzen ditu ikasturte honetan, eta 15 urte hauetan 10.000 ikasle baino gehiagok parte hartu dute programa honetan. 15 urte hauetako esperientziak eta egindako ebaluazioen emaitzak argi eta garbi erakusten digute hezkidetzan oinarritutako programa honetatik igaro diren ikasleen artean, hobekuntzak eman direla bai haien harremanetan, berdintasunean, elkarren arteko errespetuan. Beraz, esan dezakegu, konbentzimendu handiz bultzatzen dugu laurtero nahiko programa, eta konbentzimendu handia daukagula hezkidetzak eskaintzen digun aukera paregabean. Hezkidetza tresna ezin hobea da gure ustez gazte-gaztetatik emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko eta berdintasunean oinarritutako jarrerak sustatzeko. Fruituak lortu nahi izan ez gero lurra ereitea beharrezkoa da eta hori egiten da hezkidetzaren bitartez. Eta hori egiten ari gara urtetan nahiko programaren bitartez. Aurreko jardunaldi orokorrean aipatu genuenez, 2017 eta 2019 urteen bitartean, 34 ikastetze zaudete nahiko programa erabiltzen. 242 irakaslek parte hartzen duzue, eta 4113 ikaslekin lantzen ari zarete programa hau. Hori da gure lan esparroa, eta gaurko eguna aprobetzatu nahi dugu eskerrak emateko. Lehenik eta behin, irakaslei euren inplikazioagatik. Zuen inplikazio hori gabe ezinezkoa litzateke ezer egitea. Eskerrak baita ikaslei eta haien gurasoei. Eta noski, nahikoren koordinazioa teknikoa bideratzen duzuen Oregi, Oreberi eta Emakundeko taldeari. Gaur hezkidetzan aditua den islaria izango dugu gurekin, Anparo Tome, eta nahikoren 15. urte hurrena aprobetzatuz, egingo dugu hezkidetzaren azken urte hauetako esperientzien errepaso bat. Zein zaltasuna aurkitu diren bidean, zein aurrerapen egin diren, eta zeintzuk diren lorpenak eta erronkak alorronetan. Ondoren, berritzegunetako aholkularien hitza entzun ahalko dugu, eta baita nahiko programa erabili dutenen zenbait ikastetzetako ordezkariena. Eskerrik asko guztioi benetan zuen ekarpenengatik.